Seguruenik, argazkian agertzen den gizona ez duzu ezagutzen, baina esaten badizut Marteko zein ilargiko krater bati edo asteroide bati gizon honen ohorez izendatu zituztela, orduan agian pentsatuko zenuke garrantzi handiko gizona izan zela. Eta hala da, John Tyndall Irlandarra 19. mendeko fisikalari ospetsua zen. Garai hartako zientzialari gehienak bezala, arlo desberdinetan ikertu zuen. Magnetismoa, elektrizitatea, soinua, beroa, argia, mikrobiologia. Mendizale amorratua zen, eta Alpeko glaziarretan aditua ere bai. Berari esker gaur egun hainbeste arloak garatu ditugu. Fibra optikoa edo klimatologia besteak beste. Eunice Newton-Footen esperimentua jarraituz, atmosferako gasen beroa xurgapen gaitasuna neurtu zuen ere bai, berotegi efektua asalduz. John Tyndall izan zen bere garaiko zientzia dibulgatzaile onenetariko bat. Bere hitzaldiak eta liburuak ospe handia lortzen zituzten, eta jendaurrean gustoko zuen esperimentuak eta egiaztapen zientifikoak erakustea. Gaur, sistema koloidalekin jarraituko dugu. Izena ezohikoa bada ere, gure egunerokotasunean maiz ikusten ditugu konturatu barik. Paisaia eder bat lainoz beteta behatzen duzunean, kea ikusten duzunean, edota esnea edo maionesa jaten zaren bitartean. Odola, gel bat edo krema batekin koloideaz ari gara ere bai. Koloide bat nahaste heterogeneo bat da, non osagaiak ez dira begi-bistan bereizten. Hagatik, koloide baten kanpoko itxura nahaste homogeneo batekoa da. Koloide batean bi elementu ditugu, fase dispersante eta fase dispersa alegian. Partikula txiki batzuk likido edo gaz batean flotatzen ari diren bezala. Koloide moduko nahaste baten barruan flotatzen ari diren partikula mikroskopikoak browniano erako mugimendu mota jarraitzen dute. Nahastean dauden inguruko partikulekin talka egiten baitute, eta eran arratsa leku batetik bestera joaten dira. Argi izpi batekin nahaste koloidala argitzen badugu, barruko partikulek argia sakabanatzen dute eta argi izpia ikusgai dugu. Efektu Tyndall deritzon honi esker, benetako nahaste homogeneo eta koloidalen artean bereizteko gai izaten gara. Nahaste homogeneo batean argi izpia ez da ikusten, nahaste koloidal barruan aldiz bai. John Tyndall Irlandarrak mundua ulertzen saiatu zen. Bere garaian inork ez zekien asaltzen zergatik zerua urdina den. John Tyndall lehendabiziko azalpena eman zuen. Eta zergatik arratsaldean urdina gorria bihurtzen da?